bueno, gaur ikusiko deguna da, momentu batian, e, nola funtzionatzen duen maskereid aginduak. Vale? Une honetan, e, bueno, badak izu ezein komando dan, asko kera bide zuen proiektuan zehar, eta hainbat eta hainbat e, tutorialetan agartzen dan e, agindu badat, baina agindu hori askotan ez ondo ulertzen, ez diogu kaso ondikan egiten, eta da beste agindu dela, IP tables, NAT, post routing, e, sare eh, bat, eh, ta, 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 ta masquerade, zer dan masquerade doi, hori guztia esplikatu ingo deu. Eta hori bertan, eh, agindu hori ez dago aplikatuta. Vale? Oazen ikustea, zer dan daukaguna taula batetan. Bo, lehenbiziko gauza, eh, post routing eh, katea dago nat izena duen taula baten barruan. Orduan, lehenbiziko gozak inbar da, ez dala e, IP tableseko agindu guztik ez daudela leku berdinean. Bai? E, karak, e, filtratzeko taula bat existitzen da, eta hor filtratu, e, filtra, e, paketeak pasa ala ez erabakitzen duen e, zerrendatxo batzu dode, eta hor jartzen diagindu batzuk, Eta gero dode beste zerrenda batzuk, diela e, NAT taularen barrukoak, dela post-routing, pro-routing, eta horrek ere input eta output e, a, e kateak ditu. Bueno, guk ez dugu asko-asko sakonduko atal honetan, baina behintzat nahi deguna da ulertu agindu horrek nola funtzionatzen duen. Bueno, lehenbiziko gauza, ingo deguna da, e, bera, hemen txedaukagun taula hau ikusi, ikusten da hemen, IP tables Bueno, dizi borratu ingo dugu dena ikusteko. Clear. Ikusten dugu, IP tables NAT LNV. Eta orduan ikusten dugu la pre-routing, input, post-routing eta output e, kateak da dela, e, oren bertan, ah, bueno, utxik ez, post-routing ekoa jarrita dago lako. Bueno, ikusiko dugu, agindu hori kendu ingo dugu la, eta abertzen hartatzen da. Orduan, kentzeko nola egiten za. Pues, hemen txegen e, delit egiteko, minus D, eta egingo dugun porrautineko bata. Gogoratu zindan, e, sintaxi egiten duguna da. IP tables, nat taulako ko minus D egiten dugu, minus D esan nahi du e, borratu egiten dugula, eta zenbagarna borratzen dugu, badagon bakarra. Vale? Egiten dugu hori, Eta orain, clear egiten ez dagoetik da ikusteko eta argi giltzeko, baino LN, LNV egitean ikusten da horreintxe bertan ez dagoela ezer. Bueno, hori horrela, hemen daukagu makina virtual bat dagoela sare berdinean, eta ikusiko dugu zer gertatzen zaioen makina horri. Mm -hmm. Orain zebertan, bueno, Lenovo maquina honek ozeku kan interneteko baina da orain bazaiola egiten inolako e, maskere idikan ezingo du la kanpora jo. jarriko dugu. Mhm, mm bueno. Pues es Twitter o de la ez digusten, eh, gilitzen hemen blokeatuta. Ez dauka arauika. Bueno, hain duguna da, arau bat hemen komunikazioa albidetzeko. Bueno, beste ba, modu bat hori ikustekoa da, pin jegin alizatea, pues adibidez, e, sorti, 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 sorti Dala, ba, gure kanpo dago non batia. Eta ikusten dugu, pues, drop, dagola, erabat hilda hau, bale? Bueno, zen pixka bat aldaketa egitea eta ulertzea harriketa e, komandonek zer egiten du Bueno, guk egiten deguna da, eta, bueno, dez iatziko asiratikan, aspalditikan ja eginda daukagulako, eta denek ere arkiduta zenukatelako, seguraski, agindu hau. Bueno, agindu honetan, IP tablesa egizatzen da, bueno, egin behar diazuna da, nat taulako post-routing katian, geitu, minus hori da, add, hau da, geitu ingo dugu, zer, arau bat. Arau horretan esaten deguna da, source, minus s, hau da, sare honetako bat zero sareko e, e, eskaerak, eta e, figatzaldi batzate, e, hemengo sare hone hau dago bat zero ero sarearen barruan, hemengo makina hau, vale? Berre, bat berreun da bere bidea, vale? eta zaten diogu, sare horretako eskaerak e, dihoaztinak E, eta atera behar dianak 0 S2 interfazetikan, vale? eta klaro, guain ikusi dezakeguna eguna da, hori ere egingo dugu, momentu batia, bueno, dut, baina baita ere ikusiko dugu beste gotza bat, eta da, e, IP-C hemen inbeiratzen baren mehonek dauzkan sare txartelak batago 0 e, sarearen barruan dala makina hostalaria, eta hori da M0S hiru hau da M0S atera behar dira e, eskaerak internetera joan behar dianak. eta M0S zortzi interfazean daude dala bat 0 sareko e, interfazea e, M0S zortzi sarearen bitartez daude makina virtual hau eta beste makina virtual B0 hau konektatuta. Ordun, eskara jasotzen ditu M0 S8 tikan, baina irten irteten dira M0 s irutikan. Eta gero esaten digu maskaratzeko. Ta maskaratzeko hori egitean egiten duguna da NAT, hau da. Lortzen dugu hortikan kanporadoa zen eskaerak ez joatea 192 198 bat berreun elementuaren izenean, baizik eta endolarita mai, bionderita sortzi, zero amazazpi, hau da, hemen daukaguna M0 ko interfazearen elbide berdinarekin. Eta ordun, hori da gure etxetan gartatzen dana ruterrarekin. Ruterrak egiten ditu eskara guztik kanpora eta itzutzen dizkio e, gure portatil eta ordena guzti gure esaren barruan, baino e, ai, pizka blokeatu egin naiz, baino e, azkenian kanpora ateratzen dian elementu eh, eskara guztiak egiten dira gure kanpoko IP publikoare erabilita. Vale? Orduan, eskara guztiak esare interno batekoak ateatzen dira kanpora e, eh, IP elbide berdinak egingo balitu bezala. Ba, hori da lortzen duguna maskerait agindu Bueno, ikusten dugu hemen e, eh, zein dan orain lnv berekin ikusten dugu nola gehitu egindan maskerait e, eh, eskaera hori, vale? bueno, agindu hori, markatu, katean, eta hemen, suposatzen da, une honetan ingo gen lapink, bai, ematen digula maitza bat, vale? eta daukagunez behitare jarrita, hemen konfiguratuta, gure denez ez zerbitzaria dala, ba, sortzi, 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 eta ikusten dugun sortzi, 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 atzipena ja badaukagula, eskaerak egin alko dizkio, e, makina horri, eta ordun DNS-eko galderak ere erantzuteko gai izango litzateke, beraz nabegatzeko gai izango litzateke. Pues Twitterrera joanako ginateke bere zero makinatikan. Bueno, pues hau da jakin behar dugun guztia berez e, natz nat taulari buruz. Ze ez da guk asko esplotatu nahi dugun e, ba, taula bat. Hori nahiko bagenu askoz gehiago menperatu, bai marko genuke ikastaro bat IP tablesekin engo litzatekeena asko zere e, trinkogoa eta sendoago izango litzatekeena. Baina guk nahi dagunerako eta eskatu ditugun proiektuko gauza kontutan izan da honekin nahikoa litzeguke. Eta bakarrikan tokatuko litzeguke mendikan aurrea lan egitea e, filtratzeko aginduekin. Hau da, jakitea bueno, zerkatu nahi duten zein paketen nahi duten albidetu eta zeintzuk debekatu. Bale? Ba listo, nik usteet honekin zerbait gehiago ikasi degula, gai izango gehala hau esekutatzeko ba beste ezaguera maila batekin eta horretarako zen bideoa, bale? Venga ba, gerarte.